Lezaman gaude, Leundaberri baserria, eta bueno, Aleka da proiektu bat, nun sare bat osatzen ari da baserritarren artean. Eta hemen Leundaberri dakagu baserri nagusia, edo ni naiz baserritar bakarra hasian ekoizpena 100% dedikatzen naizena. Hasieneko izpena multinazionalen eskuz utzi dugu eta gaur egun ez egon alternatiba bat baserri txikiengandik sortzen dana, ez? Eta guk uste dugu hasiak egokitu behar dira toki bakoitzean eta likadura burujabetza hitz egiten ari baldin badira, uste dugu hasien gakoa oso garrantzitsua da eta mahai gainean jarri behar dugu eta garrantzia eman. Euskal Herrin eta leku guztietan galdu dugu gure patrimonio genetikoa eta oso azkar batean galdu ditugu, hainbeste barietatek mendean zehar erabili izan ditugu eta batean desagertu dira. Kontraesan handia dago politikarienan, ez, nun batez ere baloratzen dute gure lana hainbeste baretatek berreskuratzeko, baina beste aldetik babesten dute lege bat nun zigortzen digute. Bakarrik saldu aldia eta ekoiztu aldia bakarrik erregistratuta daren barietateak. Barietate bat ezin dela berreskuratu pote baten sartuta. Barietate bat berreskuratzeko egon behar da gure baratzetan, bestela ez dakala zentzurik. Eta guretzako hasi horiek tresna bat dira, ez da bakarrik museoko pieza bat, ez da bakarrik folklorea, baizik tresna bat da, eta tresna hori erabiltzeko baimena lortu behar dugu, bestela galduko dugu. Baina orain arte hasien historia erabat aparte geratzen zana, ez? Como hasten ginen ja hasi batzuk multinazional eta gure kontra egiten zigun eta gure autonomian kontra eta agroekologiaren oinarrin kontra joaten zan modelo industrial bat, ez? Orduan guk eskaini nahi dugu hasietatik modelo agroekologiko benetako bat, ez? Bueno, hasi bat bete behar du bere ziklo guztia, landaren ziklo guztia. Gu normalen baratzan erabiltzen dugu barazki gazteak edo gu jaten dugu letxuga bat oraindik heldu gabe, ez? Gu utzi behar dugu bere ziklo guztia reproduzitu ahal izateko. Orduan utzi behar dugu normalean bere zikloa baina doblea baloratzeko eta hasi hori heltzeko. Gero landare hori atera, lehortu, trilatu, garbitu, gero hainbeste analizik eman ikusteko bere germinazioko gaitasuna ona da komertzializatzeko eta hori gero ondo kontserbatu, zeren behar du hain baldintza zehaz batzuk ondo kontserbatzeko eta gero kalera atera.